egunon berriro ere, hemen gaude jarraituko dugu egitarauarekin eta momentu honetan hasiko gara e, eskriturari buruz hitz egiten. Horretarako badaukagu gurekin e, Roser Esteros, ongi etorria, bera Bartzelonatik dator eta da pikto eskrituraren e, sortzailea, eh? Ore bat eta plazer bat bera gurekin egotea. Aldi berean gurekin dago Amaia Lersundi Mondragon Unibertsitatetik Eta baita izango ditugu berastigiko eskolatik e, Iban zuzendaria eta ane irakaslea. Bai, berastigiko gipuzkoa e, aldekoak. Bale? Ba, besterik gabe, zuen, zuen txanda da. Ezkerrik asko, eh? Zuri. Agor. Kaixo ongi etorri guztioi. Gaurkoan ikusiko duzuen bezala, e, aurkezpena gaztelania egongo da, baina nik nire esatia euskera egingo dut eta ruserrek bere esatia gaztelaniaz. Ados. Ba, gaurko saioan landuko ditugun e, gaiak izango dira nagusiki hizkuntzen trataera bateratua eta bestetik piktoeskritura metodologia. Zuetariko batzuek agian ezagutuko duzu da piktoeskritura metodologia, beste batzuentzako agian berria izango da eta e, gaurko saioaren helburuetako bat izango da izkuntzen trataera eh, bateratuaren bitartez, bi edo biedor iru izkuntzak nola interratu daitezkeen ikustea, oinarriko teoriko batzuk asaltzea, eta gainera hori, piktoskrituraren bitartez, ruserrek azalduko digu, nola egin daiteke, praktikara nola eraman daiteke. Orduan, eh, gaurko saioak hiru eh, galdera gidar izango ditu, eh, batetik, Ikusiko dugu, izkuntzen traetara bateratua zer den eta zergatik e, zergatik egiten dugu honen aldeko apustua, ikusi dugu, ikusiko dugu ere bai, hizkuntzen artean, gure kasuan euskera eta gaztelaniaren artean transferitu daitezkeen aspektuak eta elementuak zeintzuk diren, eta e, praktikara egingo dugu saltu eta ikusiko dugu piktoeskritura metodologiaren bitartez hori nola egingo dugu. E, amaieran, laburpen txotxiki bat egingo dugu eta eskolakoei e, paso emango diegu. Hizkuntzen e, tratera bateratua, Euskal Herrian ez da kontu berria, zuetariko batzuek jasoko zenuten behar bada formakuntza honen inguruan azken urteetan, eta e, ezi berrik ere aipatzen du, konorrikulumean ere aipatzen da hizkuntzen tratara bateratua, eta hemen ekarri dugu pasartetxe bat, eta hemen ikusi dezakegu, E hizkuntza irakasleek hizkuntza batean ikasitakoa gainerako hizkuntzen ikasteko e, gainerako hizkuntzak ikasteko erabili daitekeela eta e, oro bat hizkuntzen tratamendu integratua sustatu behar dela ikastetxetik. hizkuntza hizkuntzetako e, irakasleek sustatu behar dute. Laburbilduz hizkuntzen trataira bateratuaren definizioak edo hizkuntzen trataira bateratuaren helburua izango da hizkuntza batean ikasitakoa gainerako hizkuntzak ikasteko erabiltzea. Horren oinarri teorikoak ikusiko ditugu orain eta labur labur sortzi ideia nagusitan labur bilduko dizuet honen atzean dagoen oinarri teorikoa. Lehena izango da, e, ezaguna da eta denodakigu dakigu gure realitatea elean hitza dela eta eskolaren helburuetako badela ikasleen komunikatzeko kompetentzia elean hitza garatzea. Pertsonak ez ditugu e, ez ditugu hizkuntzak konpartimentu izulatuetan eta konpartimentu banatuetan gordetzen, baizik eta eskumako irudian ikusi dezakegun bezala, Izkuntz, eskumako irudian ikusi dezakegun bezala, konpartimentu bakarrean gordetzen ditugu, hizkuntza horiek eta hizkuntza horiei dagokien e, kultura ere bai, eta iztunak hitz egiten dugunean, e, konpartimentu bakar horretatik hartzen ditugu behar ditugun elementuak. Ezta? Eh, esan bezala, eh, hizkuntza komunikatzeko tresna dira eta hizkuntza guztiek partekatzen duten helburua da komunikatzea. Horregatik, eh, kompetentzia komunikatiboa edo islaria hiztunak garatuko duen kompetentzia komunikatiboa bakarra izango da. Dakizkigun hizkuntza guztien elementu elementuekin osatzen dena. E, izan ere, hizkuntzak ikasten ditugunean, hizkuntzak ikasten ditugunean, ulermen eta ekoizpen estrategia eta prozedura berdinak erabiltzen ditugu hizkuntza guztietan. Hizkuntza bat ikusten dugunean garatzen ditugun estrategiak baliagarriak izango dira e, bigarren, hirugarren edo laugarren hizkuntza bat ikasteko. Beraz, hizkuntzen trataera bateratuak bilatzen duena da e, izk, ikasten diren edo irakasten diren hizkuntza horiekin programaketa bateratu bat osatzea. Honek eskatzen du, ikus, e, bateratzen diren edo integratzen diren hizkuntza horietako irakasleek, ikuspegi eta metodologia berdinak edo behintzat antzekoak erabiltzea. Zan ere, askotan gure kasuan, askotan ikusi izan dugu, Euskara gaztelania ingelesa oso modu desberdinetan irakasten direla. Eta horrek askenean zaildu egiten du kompetentzia komunikatibo bakarrori, edo orokorrori. E, programazio bateratu horren bitartez, eskatzen da ere bai, hizkuntzak edo irakasten diren hizkuntza horietan, eh, hizkuntza trebetasun guztiak lantzea. Hau da, mintzamena, ekoizpena, idazmena, irakormena, entzumena, ulermena guztiak lantzea. Eta hori, testu generoen bitartez egingo dugu. Izan ere, testuak dira komunikatzeko unitate nagusiak eta hitz egiten dugun eh, aldi guztietan erabiltzen ditugu testu generoak zerbait e, kontatzeko, norbaitekin estabidatzeko, norbai konbentzitzeko, testu generoak erabiltzen ditugu eta testu genero horiek komunak izango dira, orokorrak izango dira hizkuntza guztietan. Beraz, e, programaketa bateratu bat, eratu bat e, egina egin beharrezkoa izango da hizkuntzetako irakasle guztien koordinazioa, eh hizkuntza irakasle hauek egin bar dutena izango da irakasten dituzten hizkuntzen artean dauden e, elementu komun horiek identifikatzea, izkuntza bakoitzak berariak, berari askoak dituen esaugarriak lantzea, baina komunean dituzten hori, horiek, hau da, izkuntza batetik bestera transferitu daitezkeen horiek, modu koordinatuan irakatsi beharko dituzte. E, onela, lortu duguna izango da, denbora optimizatzea, e, kontra esanetan ez erortzea, eta abar. Bestetik, e, koordinazio hau, programak eta helburuara programaketaren programaketa bateratu horren helburuak eta edukiak diseinatzeaz gain ezinbestekoa izango da ere bai evaluazio irizpideak modu bateratuan eta programazio bateratu horretan ere bai adostea eta azkenik Eh, Esan dago guztia kontuan hartu alizateko, programak eta bateratu bat eh, diseinatu alizateko, ezinbesteko izango da hogeita bat garren mendeko irakaslek zenbait kompetentzia garatzea. Eta horietako bat izango da talde lanean aritzea. Izan ere, eh, izkuntzen tratara bateratuak eskatzen du, eh, irakasleek, izkuntzetako irakaslek, batera lan egitea, erabakiak batera hartzea, izkuntzaren funtzioa zein den eh, zein den inguruan, funtzioaren inguruan hausnartzea, eztabaidatzea eta denbora luzez elkarrekin lanean aritzea. Hauek izan dira, labur-labur, e, oinarritorikoa oinarri teorikoa bildu dugun sortzi ideia nagusiak. Eta orain, ikusiko dugu zeintzuk diren euskara eta gaztelaniaren artean transferigarriak diren eta transferigarriak ez diren elementu horiek. Esan beharra dago, hemen euskera eta gaztelaniaren ezaugarriak ekarri ditugula edo elementuak ekarri ditugula, e, piktueskritura metodologia euskera eta gaztelanian garatuta dagoelako, dagoeneko eta martxan dagoelako, baina e, aipatu beharra dago ingelesa ere bai prozesuan dagoela, ia amaitzear dago eta e, urrengo, urrengo eta, ingelesa ere ekarri halko du baina zuentzako erabilgarriak izango dira Euskara eta gaztelaniaren arteko transferentzia horiek zeintzuk diren ikustea. E, ikusi dugun bezala, iztun batek menderatzen dituen e, izkuntzen erabileraren azpian, oinarrizko komunikazio gaitasun badago, oinarrizko hizkuntza komun bat, eta hizkuntza komun hori eratzen da edo osatzen da hizkuntza bakoitzak e, e, batetik bestera transferitzen diren e, elementu horiek kontuan hartuta eta landuta. Beraz, badago, hizkuntza bakoitzak berezkoa duena, hizkuntza e, bakoitzetik landu behar dena, baina gero, badaude, orain esalduko ditugun, elementu batzuk e, komunak direna hizkuntza guztietan. Eta, ehm, Euskara eta gaztelaniaren kasuan, adibidez, transferigarriak izango dira hizkuntzaren erabilerarekin zerikusia daukaten aspektuak, horietako bat izan daiteke testu generoak, aipatu bezala, hau da, gaztelaniaz ipuina edo euskaraz ipuina kontzeptu bera asaltzen gabiltza, eta hori transferigarria izango da bateti bestera, aspektu gramatikalak edo kategoria gramatikalak ere bai e, transferigarriak izango dira, baliagarriak izango dira bi hizkuntzetan, hau da, aditz bat zer den, izen ondo bat zer den, hori transferigarria izango da kontzeptu horiek, transferigarriak izango dira hizkuntza batetik bestera, baina aldiz ez dira transferigarriak izango eta beraz, hizkuntza bakoitzetik berariaz landu beharko dira Hemen eskumako zutabe honetan ikusten ditugun hainbat elementu eta aspektu, adibidez, morfologia, sintaksia, fonologia, ortografia, lexikoa, gramatika, horiek berariaz landu beharko dira hizkuntza bakoitzan. Euskaraz alde batetik, eh, alde batetik eta gaztelaniaz bestetik. San beharra dago, hizkuntzak familia berekoak baldin badira, transferigarriak, haien artean transferigarriak diren elementuak gehiago izango direla. Adibidez, Italiara eta gaztelaniaren artean transferigarriak izango diren elementuak, Euskara eta gaztelaniaren artean transferitzen direnak baino gehiago izango dira. Eta hizkuntzaren erabilerarekin serikusia duten e, elementuak transferitzeaz gain, bagian ba, e, leksikoa edo ortografia ere bai, ba partekatuko dute. Gure kasuan euskara eta gaztelania ez dira familia berekoak, horregatik hauek dira, hizkuntza e, batetik bestera transferitzen direnak. Esan eh, bezala, ingelesaren kasuan, eh, izkuntza bateratuaren bitartez, euskara, gaztelania eta ingelesa edo frantxesa integratzea erabakitzen bada, taula, horrelako taulatxo bat eh, egin beharko litzateke, iru eskuntzak kontuan hartuta. Hau da, identifikatu beharko litzateke, iru eskuntza horiek, lau hizkuntza edo integratzen direan, hizkuntza guzti horiek, zer daukaten komunean, zeintzu diren antzekotasun horiek, horiek identifikatu beharko ditu, eh, genituzke, Berariaz, E, edo berari asko esaugarri horiek banatu eta bakoitza hizkuntza e, dagokion hizkuntzan irakatsiko e, irakatsi beharko genituzke baina komunean dauden e, identifikatutako elementu horiek modu koordinatuan irakatsi beharko liratezke. E, orduan orain Ruserri pasako diotitza eta berak digu guzti hau gelara nola eraman daitekeen metodo e, piktoeskritura metodologiaren bitartez. Gracias Amaia. Bueno, y ahora os voy a explicar, digamos, estas estrategias que nos ha ido desgranando Amaya a nivel teórico, cómo se trabajan con la plataforma digital de Pitoestritura. Empiezo por explicaros cómo es la estructura de la programación, porque es precisamente esa estructura y el diseño de esa estructura el que, lo que permite, digamos, ese trabajo integrado de las lenguas. Durante la primera mitad del curso trabajamos con un libro digital, que es un cuento, una historia de ficción ilustrada que nos va a permitir a partir de un montón de actividades que el profesor irá eligiendo, nos va a permitir aprender la lengua en contexto y siempre digo que funciona como si fuera un lego y tenemos que jugar con esas piezas para entender cómo funciona el texto, cómo funciona el discurso. A partir de aquí hay una segunda parte de la programación que es la publicación del alumno con la estructura, los alumnos siempre acaban publicando un libro y crecen conscientes de esa autoría y de esa capacidad creativa y con ese digamos aprendizaje eh, significativo y a lo largo de todo el curso para ir digamos trabajando los aspectos o las habilidades lingüísticas más específicas de cada lengua eh, tenemos unos juegos de lengua online para trabajar este conocimiento de la lengua, unos juegos diseñados para que el maestro haga el modelaje en el aula y que luego, digamos, le irá activando al alumno y el programa irá generando un programa, digamos, de evaluación y refuerzo personalizado en el sentido de que va evaluando el nivel de competencia del alumno en cada una de esas habilidades lingüísticas y le va adaptando el material de, de, de aprendizaje. Pero la estructura, si os fijáis, en, tanto en el libro digital como en la publicación del alumno, lo que estamos, digamos, exponiendo el foco en esas estrategias de comprensión y esas estrategias de producción que se transfieren entre las lenguas, y por medio de esas actividades y esos juegos de lenguas podremos hacer ese trabajo específico de comparación de aquellos aspectos en que las lenguas funcionan de forma distinta, para evitar también la, las repeticiones innecesarias. Otro aspecto muy importante es, eh, nos comentaba Maya, ¿no? la importancia de esa programación conjunta, de que los profesores trabajen con la misma metodología, las mismas estrategias, los mismos criterios de evaluación y la plataforma de pitostitura precisamente lo que da a los maestros una herramienta para esa programación conjunta. ¿no? Ellos van a elegir, digamos, a la, a la vez qué actividades harán en una lengua en, y en la otra. Y el criterio detrás de esta, de esta elección es precisamente ¿no? qué aspectos son transferibles entre las lenguas y qué aspectos no lo son. Empiezo por mostraros algunos ejemplos de cómo trabajamos y fomentamos esa transferencia y ese aprendizaje más profundo en lo que es, digamos, la, el trabajo de la comprensión lectora y de la, y de la, y de la producción textual y la producción oral. El, el, en el libro digital, digamos, la plataforma de pictositura prioriza la lectura de la imagen a la lectura del texto. es decir, que lo primero que hacemos es mostrar la imagen a los alumnos y invitarles ¿no? a que ellos lean esta imagen y no empiecen ¿no? a decir, pues quiénes son estos personajes, dónde están, que hagan hipótesis de que puede suceder a continuación. trabajamos la comprensión a partir de la imagen y trabajamos la expresión oral. Lo primero que, digamos, que, que el profesor, si es un único profesor el que imparte las dos lenguas, o si es más de un profesor, va a tener que decidir es cómo trabajo esa lectura de la imagen en las dos lenguas. ¿no? Obviamente aplicando dinámicas distintas. A lo mejor en euskera puedo hacer toda esa lectura de la imagen y esa oralidad y en castellano sencillamente pedirles que me resuman todo aquello que ya hemos producido eh, previamente en euskera. A partir de trabajar la lectura de la imagen es cuando accedemos al texto y tanto maestro como alumnos tenemos el texto en las dos lenguas. ¿no? Y de nuevo nosotros damos mucha importancia a que se haga ese trabajo de modelaje en el aula de la comprensión lectora, que no dejemos la comprensión lectora solo actividades de evaluación de la comprensión lectora. Y la siguiente reflexión en esa programación conjunta es cómo vamos a trabajar la comprensión lectora, de forma que estemos favoreciendo esa transferencia entre las lenguas y aplicando, digamos, estrategias y dinámicas distintas en cada, en cada lengua para favorecer ese, esa comprensión más profunda, favorecer que los alumnos puedan comprender un texto o un contenido con distintos formatos. Opciones. A partir de aquí yo os pongo ejemplos, pero las combinatorias son múltiples y se trata precisamente de eso, que los maestros no vayan, vayan tomando esas decisiones. Podemos trabajar en euskera, por ejemplo, leer el texto e identificar aquellas palabras que a lo mejor no conocemos, pero podemos deducir por contexto. A lo mejor yo como maestra puedo hacerles algunas preguntas para acompañarles a esa comprensión ¿no? eh, inferencial o esa comprensión creativa. Y luego, en castellano, pues obviamente lo que no voy a hacer es trabajar la comprensión de la misma forma. ¿no? A lo mejor podemos leer el texto y ver palabras que no conocía, pero que ahora puedo deducir su significado porque conozco su equivalente en, en, en euskera. Y, por ejemplo, pues que en grupos de trabajo cooperativo se repartan el texto y dramaticen ese texto y pongan voz a los personajes. ¿no? O hacer en una página en concreto, coger un fragmento en euskera y pedirles a los alumnos que lo traduzcan al castellano y luego compararlo con la, con la traducción que ha hecho un traductor profesional, o montar una especie de plato y montar un juego del tramultor simultáneo, en que uno ¿no? lee un párrafo en euskera, el otro en castellano, otros lo interpretan con mimo. En el fondo, es, vamos a trabajar la comprensión a partir de tener el texto en las dos lenguas, pero utilizando digamos, dinámicas, estrategias eh, distintas en. En, en cada lengua. Igual que trabajamos la comprensión, lo que hace la pictoescritura es conectar precisamente lectura y escritura, conectar esos procesos. A partir de la lectura de cada página disponemos de unas tres, como mínimo tres propuestas de actividad creativa. Y por medio de esas propuestas de actividad creativa, Iremos trabajando todas las tipologías textuales, pero de forma integrada, a partir de situaciones comunicativas que se producen en la historia ¿no? y que tienen sentido en ese momento para esos personajes. Os pongo como ejemplo eh, digamos, un, un, las actividades que tenemos en la primera página del, del cuento de terceros: una historia de una abuela que viaja, o sea de crucero, con los nietos y un perrito. Y aquí tenemos, como veis, tres propuestas. Una que invita a los alumnos a que dibujen el equipaje de estos personajes, imaginen ¿no? cada uno pues, eh, que esconde dentro de su maleta. Otra actividad que lo que les pedimos es que describan el carácter de estos protagonistas. Y una tercera actividad eh, distinta que es eh, crear y describir una serie de personajes un poco ¿no? eh, curiosos que se dan cita en la piscina del crucero. Pues de nuevo, en esa programación conjunta lo que, ¿no? lo que nos interesa es ver cómo vamos a conectar esos procesos productivos en, en las diversas lenguas. Opciones de combinación pues, múltiples. Y os pongo algunos ejemplos solo para que, para que veáis un poco cómo, cómo lo, lo trabajamos. Eh, puedo, por ejemplo, pedirles que eh, en Euskera hagan ese dibujo, imaginen cómo son las maletas, describan esas maletas y luego en castellano, ¿no? a partir de esas maletas y de todos los secretos que guarda cada personaje en esa maleta, que hagan una, una, una descripción del, del, del personaje. O puedo. <coughs> perdonar que me salta una. Eh, aquí o puedo sencillamente decir no mira en euskera vamos a trabajar toda esa creación de los protagonistas a partir de las maletas y que luego describan cómo es el carácter de estos personajes, y hagan un texto descriptivo y en castellano lo que les voy a pedir es que hagan una presentación, o sea, una pequeña dramatización que creen un diálogo donde estos personajes se, se, se presentan. Pero siempre al final estamos conectando esos procesos productivos y intentando trabajarlos con discursos, tipologías textuales diversas. O puedo hacer una cuarta derivada, es todo este proceso productivo que he hecho en euskera de imaginar las maletas, de describir a estos personajes, en castellano sencillamente les doy acceso al texto del cuento, al texto del autor y ellos pueden reescribir el texto incorporando todas estas, estas, estas ideas. ¿Mm? Al final las combinatorias son múltiples, pero siempre al final a partir de la historia ellos van a estar produciendo texto, ya sea texto eh, escrito o, o, o exposiciones orales o dramatizaciones. ¿Mm? En algunas páginas también lo que haremos es encontrarnos propuestas para trabajar la documentación y la exposición oral. ¿no? Al final, pues es una historia donde estamos viajando a una isla, donde hay un volcán en erupción. Es un momento estupendo para que en grupos de trabajos cooperativos busquemos información y nos documentemos sobre los, los volcanes. Pues bien, en ese caso, obviamente, todo el proceso de documentación es multilingüe de por sí, pero también la representación gráfica de esa información eh, que, hemos, que hemos recogido, también no solo puede ser multimodal en el sentido de incorporar la imagen, sino que puede ser multilingüe y es un reto a nivel de diseño gráfico. ¿no? Y a partir de aquí, el producto final es lo que tendremos que pensar un poco, ¿no? los profesores, de qué, cómo lo trabajamos en, en, en cada lengua. Puedo perfectamente haber hecho este trabajo y hacer una exposición oral en euskera y en castellano para favorecer ese aprendizaje más, más profundo, pues pedirles que hagan un folleto, eh, que hagan un cuestionario y monten una especie de trivia en, entre los distintos grupos para trabajar todo eso que hemos aprendido previamente, en todo ese proceso de documentación y, y exposición oral, que conviertan este aprendizaje en una noticia de radio, ¿eh? es decir, que iremos trabajando para que en las diversas lenguas eh, estemos dando forma textual al mismo contenido, pero con distintas estructuras o con distintas estrategias. Al igual que estamos, digamos, favoreciendo y trabajando esas estrategias de comprensión y esas estrategias de producción que se transfieren entre las lenguas y que, al final, yo siempre digo que si, si el aprendizaje lingüístico o la competencia comunicativa de un alumno fuera un árbol de Navidad, eh, esas estrategias de producción y de comprensión son el árbol. Una vez ten, van, van, vamos construyendo el árbol podemos empezar a ponerles las, las bolas y la decoración. Bien, pues eh, a partir de aquí lo que es el trabajo específico para poder comparar las lenguas, de nuevo ¿no? el profesor dispone de esta herramienta donde visualmente pueden ver qué actividades se propone trabajar en euskera, qué actividades se propone en castellano, qué aspectos curriculares están trabajando y poder hacer esa programación conjunta. Eh, con, con ese criterio ¿no? de comparar aquellos aspectos que, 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 que no son transferibles. En los en el libro digital tenemos un, digamos, palabras destacadas para trabajar el vocabulario, para que enriquezcan el vocabulario, para que aprendan cómo se forman esas palabras y a partir de esas palabras el profesor tiene un montón de juegos, crucigramas, juegos del arcao, sopas de letras para que ¿no? los alumnos puedan aprender a partir de, de, de jugar y ese aprendizaje, digamos, act activo. ¿no? En, esa perdón, en esa selección, eh, obviamente, en, en elegir qué actividades voy a, voy a hacer en cada lengua, pues lo que es muy importante es el para qué. ¿no? Aquí tenemos un ejemplo de un crucigrama donde estamos trabajando los tiempos verbales. Si yo voy a utilizar este crucigrama para trabajar con mis alumnos qué es el presente, pasado o futuro, pues me basta con trabajarlo en una lengua porque ese concepto no se transfiere de una lengua a la otra y no tiene sentido repetirlo. Si en cambio yo a lo mejor ya he trabajado esos aspectos con los alumnos y lo que quiero trabajar con ellos en este caso es a lo mejor, cómo se forma el pasado en euskera o en castellano y que puedan compararlo, pues me interesará hacer este, este, este juego en las dos lenguas y hacer esta reflexión con los alumnos. Berriña, itzeratorriak sortzerako orduan, itzeratorriak den asalpena hizkuntza batean edo bestean egin dezakegu, baina gero hizkuntza bakoitzean itzeratorriak nola, osart, nola sortzen diren edo nola osatzen diren hizkuntza bakoitzean landu beharko ditu, landu beharko dugu. Aurrizkiak eta atzizkiaren kontzeptua transferigarria izango da, baina hizkuntza bakoitzean hau da euskara itzeratorri horiek nola sortzen diren, noiz aurrizkia noiz atzizkia eta zertarako eta zergatik eta gaztelanian e, eta gaztelaniaz ba, e, e, bakoitzean e, berariaz landu beharko dira. Lan egiteko modu honek aukera ematen digu aldi berean bietan lanketa hori egiteko eta e, aldi berean ere bai hausnarketa hori egiteko eta ikasleek ere bai kontzienteki ikasteko gaztelania edo hizkuntza batean modu batean egiten den gauza bat nola egiten den beste hizkuntzan. Eta berdina gertatzen da, e, beste hizkuntzak berariaz dituen berariazkoak dituen beste aspektu batzuekin adidez aspektu kultural batzuk izan ditzakegu kasu honetan e, bertsolaritza daukagu euskaraz eta e, badaude e, bertsolaritzarekin lotutako eristegia ikasteko bertsolaritzarekin lotutako zeinbait ariketa e, euskarazko e, atalean landuko ditugunak baina gaztelaniazko atalean ez ez daukagolako e, bere baliak iderik e, Y de nuevo, si os acordáis, esos juegos digamos, que tiene el maestro para hacer el modelaje en el aula, para trabajar lo que es vocabulario, ortografía, morfología y sintaxis, comprensión lectora y demás, de nuevo ahí estaremos haciendo esa programación conjunta y eligiendo un poco qué actividades hacer en cada lengua para promover ¿no? también ese trabajo específico y esa comparación entre las lenguas. en el fondo teníamos un ejemplo que explica mm. ¿no? el, el una actividad de, de morfología. Ba, hemen adibidez, bi hariketa eh, ditugu, ariketa berdina euskaraz eta gaztelaniaz, ariketa honen helburua izango da, bi esaldirekin esaldi bakarra sortzea, eta horretarako lokaiudez berdinak ditugu. E, eh, kasu honetan, e, eh, Amen, erantzun zuzena, ze aukera litzateke, ze montaren bizikleta, porque mis abuelos me enseñaron de pequeño, eta ariketa berdina egiten badugu e, e, euskaraz, hemen ere baliakidea topatuko dugu. Honek e, zerra albidetzen du? Albidetzen du, alde batetik erderakadak edo euskerakadak ekiditea, eta ikustea hizkuntza bakoitzean e, kontzeptu berdina edo lokailuen erabilera berdina nola egiten den. Bueno, para, para, para finalizar digamos, con nuestra parte y dar paso a, al CEIP Muñagorri, que se conectará con nosotros para, para que compartir los, lo, tanto Iván como Ane la experiencia con la pito escritura, eh, nada, resumir un poco la idea de que esa, esa, esa estructura, tanto cuando trabajamos con el libro digital como cuando están trabajando en su publicación, favorece... ...esa transferencia de las estrategias claves de comprensión y de producción... ...y que se trabajan todas las tipologías... ...y que además lo hacemos siempre conectando eh, los diversos lenguajes... ...conectando lenguaje visual, lenguaje oral, lenguaje escrito... ...y que por otro lado, pues disponemos de todos estos juegos... ...para hacer ese trabajo, digamos, más específico en cada lengua... ...y poderlas comparar. Yo creo que sin más, lo damos paso a, a Zeid Muñagorri... Que, que, que nos dará digamos, la, la, la valoración que hacen ellos y, y sus alumnos. Hola, Egunon. Egunon. Bueno, eh, os disculpo que Iván se ha tenido que ir por un asunto que ha pues, pasado, ya sabéis, en las escuelas pasa de todo y como sucendari <laughs> se ha tenido que ir, ¿vale? O sea que me ha dejado aquí sola ante el peligro. <laughs> bueno, va Bitu. Nick Piscabate, Azaldo Night, eh, gures, es, Escola no la Sortuzan, Aurábilizar au en Bearra, está con fina tu tag pues. aiginan bakoitza gure lanak eta hor, batzu digitalki altzuten moduan, eta gu nahi gendun beti, pues ume bakoitza parte hartzea, ez da, eta umeak motibatzea, ez hori izan da beti gure helburuetako bat. Eta baita ere konturatu ginean zerbait digitala behartzela. Ze etxeetara iristeko eta ume guztietara iristeko, bat zerbait digitala hankibar Orduan, Horra eginean gu gehu, pues, materiala pues, pentsatzen hola egin eta horrela, ez da. Eta orduan baldintza batzu zeuden, ba oso motibagarri izan bertzuela. E, mota guztiak, e, testu mota ezberdinak landu bergenitula, ze horrela daukagu jarrita mailaz maila. Eh, asko landu bertzela, umeak komunikatuen bertzela bestei dako guztia, ikaskuntza kooperatiboa erabiliz elkarlanea erabilitzea komeniztza egula eta gero ba kontu den hartu bergen ditula ume bakoitzak pentsatzeko dituen era guztiak, ezta. Eta gero ba beti egiten dana, ez da, lan baten ondoren, pues, pixka bat umeak eh, arro sentitzea egin duen lanarekin ez, eta pixka bat umeak pues, aldun du, ez, berak konturatzeko beak egin duena asko balio zula. Ordo norra egina behidatzen eta tolosaldean, pues, iritsi zitzaigun e, eskola batzuk hasi ziela, eh, piktoidazketan eh, imobida honekin eh, asiz, aiziela salseatzen. Eta, bueno, pues, esan gendun, bagoatzen piztinara, behitu zion eh, Ibanek Rosari, Roserri, barkatu, eta bueno, ba ja jarri izan berarekin harremanetan eta ba hori, ba esan gendu benga, piztinara. Eta horrela hasi pixka bat e, udaran eman ziguten demo batzuk, ibili e, demoietan demo hietan bat saltzeatzen. Eta gero ba iraila iritsi zanean, ba hasi ingea piktoidazketarekin. Eta bueno, pues beak azaldu duen bezala, e, izk, bi hizkuntzetan, gu ez gea osartu hiru hizkuntzetan erabiltzea. Osea, erabiltzen dugu euskera, gaztelera Eta ez ginen ausartu inglesa hartzen. Eh? E, Bi hizkuntzetan erabiltzen dugu euskeran eta gazteleran. E, nik e, irugarren da laugarren maila daukat elkarrekin, eta lan zendet irugarren mailakoa. Beak azaldu duena, Amona Pepita eta Pablo eta mook eta hori, eh? mongolongo huartea. Nik hori lan zendet. Eh? Eta, bueno, humea daude txoratzen, e, zai egoten dira. E, beti daude, pues, ez dakit, beraientzako da, deskubrimentu bat bezala, ezta? da? Aurrena azalpenak asko egiten ditugu, imaginatu euskeran pues, oso aberatsa da, e, asko zaberatxagoa da, gazteleraz pues, batzuk oa indikan bakarrik, dauzkat e, eh, mailako txikienaki, hauzkoa egiten dute, mugatua oso mugatua, talero aurrera daudenak, pues, ja konturatu dira, ba, ba, azentoa daudela, tildea jarri behar direla, genero arazoa ere bai, aldetzen dute, por qué es femenino y por qué es masculino, ez? Bai, euskeraz ez dauzkagun gauza hoiek. Eta orduan, bueno, pues beti ekuestia da beraiek hitz egin behar dutela, ez? Orduan da, hau da, izugarrizko e, e, tresna umeak motibatzeko. Gero, e, taldean egin dezakezu dena, arbelean, eta gero, ume bakoitzak bere egiten dunean, etxean, Nik hartzen dizki eta ariketak, ba egiten dezu Euskeraz zariketa batzuk, berak esan du bezala, beste batzuk kasteleraz. Gero, euskeran ere disein, hartzen dituzu hitzak, ezta? Eta hitz horien ariketa batzuk jartzen diezu. Klaro, nik 6. E, mailakoak askoz zariketa gehiago egiten dituzte, ez? Da da daukate bere, bere portatila eta bere e, zeak Chromebookak. E, nik 3. dalo 4. mailan, gelan ez daukagu gu bakarrikan iten deguna da, arbelean egin taldean. Gero, berai egiten dute paperean, dena, dena egiten dugu aurrena eskuz, paperean, eta gero, etxian baten direnean, gauza batzuk pasa egiten dituzte ordena Bale? Hori da, gehien gustatzen zaiena. Osea, bere klabearekin sartu, bere e, itz, e, izkuntza jolasak egitea, hori da, bere bueno, eta gero, ikustea ebalaketa. Ebalaketan, koloreak ikustea, zentu altazai, zeinez, hori ere, asko gustatzen zaiena. Gero, ba, gertatzen dira oso politak, ez da? Zer, irakurri gendunean testo euskeraz azaltzen zan ergelitza, ez da? Baina gero, irakurri gendunean gazteleraz azaltzen zan kritino, Ta intzien izugarrizko grazia hitz horrek, ez da? Hor eh, juten dia lotzen, berai edakiten akin, ez? Bueno, hori, bueno, izkuntzan, irakaskuntzan oso, oso normala da, ez da? ikasten dute zerbait, berria ikasten dute, baina seituan lotzen dute berai edakiten akin, ez da? Orduan, batek esan nahizun, adibidez, que tenia gatos eh, salvajes, Batek pues di perros callejeros, como perros callejeros, gatos callejeros. Ordon Jutendia, Veraye quiere, bajutendia piscaba a tenez, gure, gure, ume, daucatensaitas un gallina, Gastelan, eh, Gastelera, Danoski. Ordon Gastelani aquí, en Jutendia, pues, holaco, jokuak que en esta, eta cretino, itzac, itzumariscobrasia, itzien. Ordon denak Sartuna, itzuten, cuando tenía que escribir en castellano Roser, era muy curioso porque todos querían meter la palabra cretino, porque les hizo una, no sé por qué, la sonoridad que tiene, o no sé por qué, cómo se escribe con la C y luego la R. Bueno, yo no sé qué pasó con la palabra cretino, pero todos querían meter la palabra cretino en algún lado, ¿no? Entonces, ocurren cosas así como muy curiosas, ¿no? Y luego también eh, lo de los tildes, o sea, a mí nunca me ha pasado, en todos estos años que llevo en la enseñanza, nunca me ha pasado que tengan esas ganas de saber dónde hay que poner la tilde, ¿no? Porque es como que de pronto hayan descubierto la tilde, ¿no? Entonces, te pasan cosas como muy curiosas, ¿no? Eta, bueno, gero baita ere adibidez sumendi gaia da, ez da? Osea, gezurra dirudi, e, destakit, amarra, maika amabil lerroko horri e, batean, ipuia kontatzen duen horretan, e, zema gauzak gertatzen diran e, bai e, ideia aldetik, bai ekintza aldetik, eta baita ere, begiratzen badiozu, ba, ukaskotan hemen gaudela esaten dugu aber, e, zenbat e, ikurra ortografikoa erabiltzen dituzten, ez da? Osea, baina holako paragrafo txiki batean, orduan sartzen dituzte dialogoak sartzen dituzte bi puntua, koma, punto, osea, da inkreible e, ze, ze ondo idatziak dauden, ez da? Oso erakargarria dira, eta gero betikoa, ez da, ba, unberak iten dituzte, bakoitzak beak bere, bere pentsatzeko erangatik, ez da, ba, bueno, orduan hori ere oso aberatsa da, ze oso pentsamentu divergentia da, bakoitzak iten ditu bere, beak ze uste duen gertatuko dela, ez da, Eta egia da, osea, hain bariatu izan hinik amasei humedozket, amasei histori kontatzen dituzte, eta ala ere ipuinean beste zerbait gertatzen da, ezta? Orduan oso motiba garria dia, ez? Egarre maiakoen, gaian ere, pues, ez zuten pentsatzen, ez da, bada pixka bar gehiago futurista, robotika eta olako gauzak, eta daude txoratzen, osea, ze gertatzen dian gauzak, ez dira, ipuin normaletan gertatzen dianak, ez da. Nereak ere, pues hori, ez, bolkar sumendi badago, ikasi dituzte sumendi motak, orain, e, zeigarren horrian, e, gertatzen da, euria azten dela, ez da, Eta orduan, odei oso handiak daude, eta horrelako gautza eta orduan esaten du e, laugarren mailako batek. Ah, horregaitik aia txanelan ikasten, Euskal Herriko klimak, eta e, prezipitazio motak eta horregaitik, oan hemen ibili behar ez da, olako gauzak esate izkizu, ez da, eta oi ba, ba, izan da, ez da, Txekuiztu, ba, Euskal Herriko klima haigina noan, eta bai, tokatu da, pues hori, ez da, prezipitazioak, e, klimogramak, eta hori egiten aizian, ez da, orduan, da pixka bat, beraiek, juten dira hori, ez da, hori dena lotzen, ez da, orduan, oso aberatsa da alde horretatik. Eta gero, ebaluak eta aldetikan ere, Claro, guke beti izan dugu joera ebaluatzeko, pues bueno, ze azalpenak ematen dituzte beste geletara joaten dira. Orduan, pues hori dena jarraitu dezakezu egiten. Claro, Sumendien aukezpena egin zuten, blogean zintzilikatu dugu pelikula, egiten dituzten marrazkiekin, pues egiten dituzun montajetxoak eta blogean jartzen duzu. Orduan, gelaz gela juntzintezke azaltzen, pues orain Sumendien azalpena egin dugu, pues joango gea egitea meteorologikoa, edo Euskal Herriko klima edo horrekin lotuko dugu maketa bat egin dugu, bueno, guzti horrekin, pues, ematen dizu bidea, hori guztia ebaluatzeko. Eta irakaslei asko gustatzen zaizkigun txantiloia daude. Orduan, e, gauza bakoitza dauka bere txantiloia. Zuretzako ere, claro da, umea behatzen dezu lupa batekin, ez da? Eta gero jun behar dezu, ebaluatzen dena. Eta gero daude, ebaluaketa automatikoak. Umeak lana egiten dunean, ebaluatzen dio automatikoki. Eh? Orduan, daukazu, ume bakoitzaren ikuspegia, zu daukazunetik aparte, ba, beak ematen dizun ikuspegia. Eh? Ba, nola, nola irakurtzuk, zuke balatuta, noski irakurtzen, pues, zu jartzen duzu, ze zailtasuna dauzkan, beti ere bizkuntzetan, klaro, ez zer ikusirik, eh? bai euskeran nola hitz egiten duten eta nola kontatzen duten dena, edo guk bentsat gaztelaniak, pues, da beste maila bat. Eh? Eta, bueno, pues, olako gurean bentsat umeak daude oso gustora, gu ere bai, eh? Eta bueno, oso atsegi, eta gustora norbaiten nahi balin badu etorri ikustea berastegira, ba guk gusto handiz hondiz atendituko diogu, eh? Eta gure blogean ikusi nahi ere gauzak, pues hortxe bale? Ba, Eskarrik asko, Jose. Eskarrik eh? eh? asko ane, por participar. Zorragatik. Gracias. Espera, <laughs> <laughs> no No sé si tenemos alguna pregunta. Sí, tenemos un par de preguntas. Eh, Leningo Galderada, Irakrueeta y das qué tal en esta pena. No le quiten dos o no le quiten a en el método Onekin. ¿Etap onekin lo eh, ¿Para qué niveles tenéis el, el método desarrollado uh -huh. y cómo es posible acceder eh, a él? Hmm. El método, digamos, está disponible en, en euskera y castellano para toda la primaria, de primero a sexto. Eh, para disponer de él os diría que conectéis, o sea, si buscáis en nuestra web, que es pitoescritura.com, podéis solicitar una demo y entonces hacemos todo el proceso de dar acceso a los profesores, formarlos, acompañarlos y demás. Y estamos arrancando también el desarrollo para el último curso de, de, de infantil y luego ir subiendo también a secundaria y ese desarrollo ya se hace, eh, digamos, plurilingüe. Y estamos iniciando también el desarrollo en inglés para que la herramienta y la metodología os permita trabajar las, las tres lenguas. Y la primera pregunta era, a ver cómo se hace la introducción a la lectura y la escritura. Ah, vale, vale, que no la, no la había entendido. La introducción a la lectura y la, y la, y la escritura, eh, la petroescritura al final es un, es un método, digamos, global, que lo que fomenta es que a partir de trabajar mucho... Eh, lo que es la, la narración oral trabajar a partir de la ilustración de un diccionario ilustrado ir digamos desarrollando progresivamente el lenguaje eh, y fomentando esa, esa también proceso de, de, de escritura perdonad, <laughs> espontánea eh, además hay toda una serie de material manipulativo hay juegos que hacemos con el ritmo y el movimiento para precisamente aspectos de Segmentación, de segmentar frases en palabras, palabras en sílabas, eh, todo ese aprendizaje, digamos, aprenderlo primero con el cuerpo y del cuerpo pasar al texto. Eh, de todas formas, digamos, estamos, nosotros vamos convocando webinars y tenemos webinars específicos sobre eh, el, el cómo se trabaja la, la lectoescritura en, en ese primer ciclo. Pero damos mucha importancia en ese primer ciclo. A la, a la oralidad, a la imaginación, a que dibujen, a que expliquen, a que trabajemos la narración oral, a trabajar también no solo digamos el aprendizaje del código, sino que la lectura y la escritura es mucho más y hay que exponerles ¿no? a, ese, a esas habilidades lingüísticas eh, más amplias, más ricas, que pasan por tirar de lenguajes que ellos a esas edades eh, dominan más, ¿no? como es el dibujo, como es la expresión corporal, como es la expresión oral. Bueno, pues con esto vamos a dar por finalizada la presentación. Es que ricasco, eh, Roser, Muchísimas gracias. A e Kerebay, eh, Amaya, Placer Batisanda, oso interesante, antuso interesaria, muy interesante. Y recordaros que en cinco minutos aproximadamente va a empezar el siguiente, Urrengo Sayo Basico dala. Eta hor bertan izango dugu Portugalete Ruperto Medinako ikate dinema izatzaileak eta berak bere esperientzia kontatuko digula. Vale? Ba, bos minutu barru edo hemen egon berriro. Ezkerrik asko.